Jendeak go askokin espero zuen Mugi Tolosaren denboraldi berria, hau laugarrena izango da, hemen daukagu. Hurrengo asteazkenen urriak 4an hasiera emango zaio. Lehen denboraldiko datuak begiratuz, 31 irtera egin ziren, guztira 345 laguneko partertzarekin, iaz baino 73 lagun gehiago. Generalen ikuspegiatik, 75 emakumeak izan dira eta gelditzen den 25 ordea gizonak. Adinaren arabera, esanguratsua da aipatzea 75 urte gorakoek parte hartzearen 25 izan direla. Tolosako udaletxetik Mugi Tolosari gure babes eta laguntza osoa eskaintzen diogu eta bereziki bolondrez lan bikaina eta izugarria goraipatu eta eskertu nahi dugu. Nik azpimarratu nahi nukena da bakarrik Tolosatzen prozesua martxan hasi gendunean, behin eta berriz azaltzen da puntu garrantzitsu bezala belaunaldi ezberdinen arteko elkarlana. Baita ere, eskola ezberdinak eta proiektu amankomunean lan egitea. Lehengo urtean probatu nuen agureak da ematen silan, eta ni ondo sentitu nintzen, baina bidean zeuden oztopo asko ez zian oso errexak pasatzea. Oso interesgarria eta politia baita da, porque hola eta relazionatzea hola zure zuaino handigoakin eta hola eta ondo dago. Ondale 3 urte hasierrek esatzitele nola Mugi Tolosa asmoa zan, asteizkenetan, azten behin ateatzeko. Jubilatu batzuri esanien eta lehenbiziko urten 20 laun alkartu ginen. Ordu tardi bidaia luze egiten dugu eta juntzal urten 40 laun alkartu ginen eta jubilatu askori eskatzei gauza bat. Aber aurten 3 ailatze geran, azten behin ibilaldi bat olaitea oso ondo etortze zaio. Eta lagunok, animatu, azten behin, asteizkelen 10 honea etorri eta 12 arten bidaia bat iteko. Vamos muy contentos y a ver la marcha esa, vamos todos los miércoles, empezando por mí misma, que yo ya estoy jubilada, a la buena vida, pero dije nada, a Mugi, a moverme. Orduan gure aldetik nahiko genukeena da ja falta zaigun eskola, horixeri animatzea baita ere gurekin parte hartzeko alde batetik, eta gero bestetik Angelek esan duen moduan eta Mari Josek esan duen moduan, ez eukitzeko bildurarik, gizonezkoak pixkana animatu daitezela, ze portzentajean emakumeak askoz ere gehiago dira gizonezkoak baino, eta guztiok nahi dugu asteazkenero honea etortzea. Pixka bat gure lan handiena da guztion artean hau biztaratzea, bai? Behar dugula mugitzea eta behar dugula guztion artean harremanak sortzea. Eta bi gauza horiek gainera gazteekin baldin bada, oraindik hobeago.